Egunon, ongi etorri Eibarrera, Udako Euskal Unibertsitateak antolatzen duen jardunaldi honetara, informazio eta dokumentazio kudeatzaileen 7. bilkura. Ongi etorriak eta gaurko gaia izango dira Euskal Autoritateak finkatze bidean. Udako Euskal Unibertsitateak urtero bezala antolatzen ditu udako ikastaroak, aurten 23 dira, 23 horietatik 5 dira jardunaldiak, gogoeta egiteko plaza bereziak, eta horien artean dago hau. Gai konkretu batean, helburu konkretu batean, eta hori lantzeko. Udako Euskal Unibertsitateak, udako ikastaro hauetan apostu finkoa egiten du presentzialitatearen alde. Neurriak hartuta, distantziak eta, baina uste dugu presentzialitatea politikoa dela, hori Mariluz Esteban irakasleak esaten duen bezala, presentzialitatearekin, aurrez aurrekoa honekin, komunikazioa sakonagoa dela, elkartrukatzea handiagoa dela, Udako Euskal Unibertsitatean beti esan dugu ikasle paperak lausotu egiten direla, irakaslea bihurtzen da ikasle, irakasleak bihurtzen da ikasle, eta komunikazioa sakonagoa dela. Eta helburu bat konkretua dagoenean kasu honetan bezala, helburura ailegatzeko errestasun handiagoak edukiko ditugu. Hori batetik, bestetik, ez dauka, nik ez dut gehiegi azpimarratuko, baina gaia importantea dela. Euskal Autoritateen lantaldea osatu duzuela, eta ni oso pozik nago hemen ikustea eraketa hori osoa dela. Eta eskerrak eman behar dizkiegu antolakuntza honetan parte hartu duzunei, eta mahai honetan daudenak eta gaurko aurkezpen guztietan parte hartuko dutenentzat. Tartean, 3 erakunde hau bultzatzeko, batetik ALDE, bestetik ALDE Euskal Autonomia Elkartean aritzen dana, Nafarroan aritzen dan Asnabi erakundearekin, eta iparraldean aritzen dan Bilketa erakundearekin ere. Osotasuna mantentzen dugu, eta ni besterik gabe, haiei emango diet hitza, lehenengo aurkezpentxo bat egiteko, eta hemen daukat nire alboan, Fernando Juárez ALDE elkartetik. Egunon guztioi, mila esker etortzeagatik. Zuek ez duzue ikusten, nik hemendik ikusten dudan panorama, baina benetan panorama zoragarria da. Hau da UEU eta ALDEk 7. aldiz antolatzen dugun jardunaldia, bilkura, elkarrizketa, topagunea. Gaur, pertsonen izenez arituko gara, eta nik aritu nahi dut pertsonaz. Gu gaur hemen gaude, bi pertsonen arteko elkarrizketan sortutako ideia bategatik. Elkarteok bagaude bideak errazteko, eta gizarteari irakusteko beste kultura agenteek zer egiten dutena. Urrian edo, COVID-a dela eta gaixorik nengoela etxean, Imanol Irizarrek ditu zidan ez daki zertarako, eta elkarrizketan lantalde baten izena bota zuen. Eta ni galdetu nion, ea zer zen hori. Hasi zitzaidan azalpenak ematen,
Eta komentatu nion, aizu behitu, guk normalean, uztailaldean arazo bat daukagu, antolatu behar dugulako jardunaldi batzuk eta gaiak, beti gauz gaiak topatzen eta ez ditugu aurkitzen erraz, eta gubion artean hitz egiten ari garenari buruzko jardunaldi bat antolatzea ez logokitza hartu. Bueno, elkarrizketa horren bukaera hemen daukagu. Eta benetan, alden partetik pozik gaude, UEU eta alderen logoekin batera, Mediateka eta Aznabiko logoak elkarturik ikusten ditugulako. Besterik gabe, mila esker. Bigarrena, Arkaiz Delgado, Nafarroako udaltzainen elkartetik datorrena. Nola udaltzainen? Liburuzainen. Barkatu. Nafarroako liburuzainen elkartetik, barkatu. Arkaiz Delgado. Eskerrik asko. Udal liburutegietan batzutan Bai. egiten dugu, Batzuetan oso maiz. Bueno, eskerrik asko aldekoei bere hitzengatik. Eta, bueno, besterik ezean, pantalla izan dugu, azkeneko hilabeteotan, elkar ikusteko eta komunikatzeko modu kasi bakartzak. Eta, Fernandok esan bezala, poza ematen du, honea torri bildu eta zuen aurpegiak ikustea, eta ere gehiago, ideiak eta esperientziak elkarrekin trukatzea. Eta benetan eskerrik asko, bertaratu zareten guztioi etortzeagatik. Jendearekin aurrez aurre esperientzia partekatzea, esan bezala oso aberasgarria da. Eta neurri handi batean, gaur hemen gaude, Aznabirekin batera, aldekoek, Udako Euskal Unibertsitatekoek, eta Baionako Mediateka bilketakoek, lan komun bat egin dutelako, elkarrekin jardunaldi hauek antolatu ditugulako, eta, zuei edo guri, eskerrak emaneko nizkizuek ere, bai. Eta batez ere, eskerrik asko eta zorionak batez ere, lehenengo aldia dalako, hemen bildu garelako liburu zein erakunde edo elkarte profesionalak. Lehenengo aldia da, gezurra badirudi ere, gure historian, elkarrekin zerbait antolatzen duguna. Eta Aznabiren kasuan, 26 urtetako historian, lehenengo aldia da, jardunaldi batzuk euskera hutsean antolatzen edo bertan parte hartzen duguna. Eta hori ere benetan, aurrera pauso bezala hartzen dugu, eta espero ezagun, etorkizunean ere, gaurkoak mugarri bat jartzea, eta aurrerantzean, balako gehiago antolatzea. Bereziki eskerrak eman nahiko nizkiok ere bai, Euskal Autoritateen lantaldeari egiten duen lanagatik, eta gurekin guztiokin konpartitzeagatik beren proiektua. Benetan, proiektua esan bezala izenak ditu ardatz, bai, eta orain arte egin gabeko lan bat zen, eta euskararen normalizazioan eta gure nolabait lanean islatzeko euskararen presentzia hori ezinbesteko izango dugu. Hasieratik Aznabiri funtsezkoa iruditu zitzaion egiten den lan hori, ez? Lantalde honek martxan jarri zuen proiektu hau. Eta gainera hasieratik euskeraz eta euskeratik ekin izanak badu bere garrantzia. Aski ezaguna da zein den euskararen egoera Nafarroan, eta egoera horrek isla zuzena du Nafarroako liburutegietako katalogo guztietan, izan liburutegi publiko, municipal, espezializatu, eskola liburutegi edo, berdin dio, euskararen presentzia. Gure katalogoetan oso urria da. Horregatik, alako lantresna bat izateak beti ere lagunduko digu, proiektatzen, gure euskal mundu hori eta jasotzen, dagokion hizkuntzan. Espero ezagun, lantalde honek aurrera eramaten duen lan hori, ikusgarri egitea. Eta horretarako,
Aznabik beraldetik lan hori Nafarroan ikusgai egiteko, eman barreko pausuak emateko prest dago, eta behar diren bide lagunak bilatzen ale eginduko da elkarte bezala. Eta etorkizunean jorratu beharreko bidea marrazten ez ezik, gustatuko litzaiguke kolore ematen ere proiektu honi. Eskerrik asko. Vale. Eta bukatzeko bilketatik iparraldeko liburu zainen elkartetik Maria Andre gure. Bai, xuxen erran duzu, bibazu. Ez dut luzatuko, uste dut astapen batentzat dena errana izan dela nun baitan. Bakarrik postengira Baionatik etorririk nombre ederrean hor ziztela ikustea, plazer bat izan da egun horren antolatzea, bai Aznabi elkartearekin, Alde elkartearekin eta urekin batean, olako egun baten prestatzea. Eta espero dugu egun baliagarria izanen duzuela, olako gai baten inguruan, eta uste dut luzatu gabe hasten algirela. Mire esker deneri hori zaiteaz.